Arrotza asanbladatik berriz ere eta irmoki salatu nahi dugu poliziak atzo izan zuen jarrera bortitza. Goizeko bost erdietan hasi eta egun osoan zehar gertatu ziren kargak eta jipoiak. Kukutza hiru proiektuaren alde agertu ginen auzokide eta lagunok etengabeko biolentzia jasan genuen poliziaren eskutik. Hane egon zen edonork ikusi zuen. Badaki, Rekalde osoa, auzo osoa hartu zutela eta indiskriminatuki edatu zutela haien biolentzia. Auzo elkarteak bertan egondako politikariek eta kukutzako asanbladak behin eta berri salatu genuen atzo gertatutakoa. Irudian, hemen ditugu. Hau da gertatu zena. 41 parte mediko ditugu, baina badakigu askoz gehiago izan zirela zauritua. 100ra iritsi arte. Atzoko ekintza txalotu eta bidatu zutene, Barkala, Ares, Azuna. Aski da zuen gezurrekin. Entzun gure ahotsa. 15.000 pertsona baino gehiagok haien babesa erakutsi dute. Kukutza hiru proiektua guztiz legitimo bilakatu. Ez dugu onartzen interes espekulatzaileak dituen kabisa bezalako enpresa batek 15.000 pertsonek baino eskubide gehiago izatea. Guk, hurrengo eguna hauetan, orain arte bezala, kukutza bizirik mantenduko dugu. Gaur arratsaldeko bostetarako manifestaldi deialdi bat egin dugu, Errekaldeko plazatik abiatuko dena. Eta bihar ere arratsaldeko 8:00 manifestaldi internazionala. Espero dugu gure ahotsa eta gure nahiak eta gure ideiak epaitegi hauetara iristea. Herriaren hitza politikari basatiengana iristea. Ozen, kukutza nahi dugu, kukutza ikutu bez.